Oin eukin dugu epaiketea, oin urten dugu. Presen dago gara eta alegindu gara juizioa atxeatuten eta hori, lortu dugu irailak 15 arte atxeatutea epaiketea. Eta hori, oin bai eukingo dugu ertzainak apurbet zur gaztetxe inguruen, etorriko dire guri identifiketan, esan dozkune gaitik epaileak, baina hori, gutxako atxerapena positiboa da. 11. urte horrena ospatuko dugu, da egun guztiko egitaraue, hasten goizetik armozuaz hasiko gara, eta ospatuteaz aparte, seiretan manifestazioa dekogu, bai epaiketan kontra, bai gaztetxean kontrako oldarraldien kontrakoa, azken aldien dabilena emoten, eta hori eta gauean kontzertuek, J. Martin, Ácido Folkloriko, Ganibet eta Silitia.